luzaro iraungo duela, ez? Eta are gehiago, jakin ditugun datua ikusi ostean, non berriro be, langabezia, larriki, gora egin duen. Datuak ikusta besterik ez, EAEn langabezi tasa eguneko 11an dago, Nafarroan eguneko 13an, eta azken 3 hilabetetan langabeziak 13.800 pertsonatan gora egin du. Ikusta besterik ez dago, maiatzak bat hau oso goera larrian iritsi zaguna, ez? Eta are gehiago, hori larriagotzen da, gobernu desberdinak zeren aurrean eman dituzten erantzun bortitzengatik, eta egin dituzten erreforma, plantatu dituzten erreformekin, non langileen eskubideak murrizten diren nabarmenkin, plantatu diren erreforma antisozialei esker.